Eta bai gustatuko litzaidake emakumeei hori, esatea, kentzea, tabu horiek, eta gero ere bai konturatzen naiz, igual gero lanpostua sari naiz, gu berez 3 txandatan ibiltzen gara, bai goiz arratzalde eta gauetan, eta asteburuak, eta nik uste dagoela beldur bat horre, bai, familiarekin kontziliazioa deitzen diguna hori, eta da kontrakoa. Gu badituguru lan baldintza honak, zeren azkenean funtzionarioa gara, eta ni nire esperientzia propioa hiru alaba ditu dalako, esan dezaket hori guztia izan dudala, ez? Eta horrek ere bai, kontutan izan dela lanpostu finko bat, soldata on batekin eta baldintza on batzuekin. Eta hori oso garrantzitsua dela. Eta kentzea estereotipo guzti horiek maskulinizazioa, ez du bat ere zertarako balio. Baita, bai, nahi ditut animatu behintzat, igual gertatu daiteke niri bezala, ez? Ustekabean norbait entzutea elkarrizketa hau, ez da, esatea, probatuko du zerraitik, ez? Beti dago atzera botatzeko garaia, ez?